Nik uste dut, momentu batean pentsatu zela euskararen etorkizuna irakaskuntzan zegoela eta hor asko inbertitu zen, hori egia da, oso importantea dela, baina ez dela zea bakarra, ez? Eta nik uste dut, karo, non baitetik hasi behar zen gara jaietan, hori ere luergarria da, ez? Zer, nondikan hasi, dugu, bueno, ba, irakaskuntza, bale? Eta igual diru gehien eta alegina hor jarri eta beste gauza asko gero ora etorri dira beste gauza asko, ez administrazioa eta bitu oraindik Osakidetzan hor kriston arazoak daude oraindik, ez? Kaia, nik uste dut garai hartan indar guztia jarri zela irakaskuntzan eta agian ez dakit hori zan egin beharrekoa eta formazio akademikoa bat oso importantea da. Zan diot, eskuntza prozesu oso euskaraz monalizatea oso importanti da, baina euskaraz sentitzen irakastea oso zaila da. Hori, asko, hor, ez da inbeste euskaraz bizitzen irakastea, ez da. Prozesu hori norberan emon bi da, baina, karo, bizu inguru lagunkoi bat. Eta askotan ez dago, ez da. Bestela egiten ari zara, izugarrizko esfortzua irakaskuntzan, eskola sisteman, eta gau, bai dirutan eta bai maila guztietan, ez? Gorezko esfortzua eta hor aisialdian eta kalean eta bar beste horren beste egin barko da. Eta momentu honetan hor desoreka handia dago. Gero ikusi da ze arazo dagoen, ez? Ba, neska mutilak euskaraz egiten dutela eskolan eta ikastolan eta gero handi kanpora, ba, euskarari dira bihurtzen batzutan garai berrietako latina, ez? Eskolan ikasten den gauza bat, gara ero kalean eta bizitza normalean eta proiektzioan direk ez duenean. Ni aspaldi garbi daukat, eskolan bertan ere aurrera pausoak eman behar direla. Hau da, ahozko hizkuntza nik uste espazioa handiagoa izan behar duela eskolan. Ez da behar bezala, behar beste lantzen. Gazte bezala koleku batean, hizkuntzak dira hitz egiteko, dira hizkuntza biziak, eta orduan idatzizkoari oraindik garrantzia handiegi ematen zaio, eta ahozkoari ba, ez da beste, beti ere errezagoa da, baloratzea, ba, ebaluatzea idatzizkoa. Orduan ikusten dut, eskoletan adibidez hor, aldaketak emar dira, eta aisialdian ezinbesteko nik uste dut estrategikoa dela. Ikastolatan askotan ikusi honik futboleko entrenatzailea erdara egiten umetxoei. Ezta, estraskolarrak datoz eta balonzestokoa bestiana eta begirale guztiak erdara esatea dut, baina zer da, baina. Osea, ikasi euskeaz eta disfrutatu erderaz, hori ez da bidea. Eta hori oso oso importantea, hori erroz aldatu behar da. Aisialdeko esparru askotan, ba gaztelera da hizkuntza nagusia. Orduan, ba, edo, adibidez, hemen Gasteiz, gizartetzen hiria, ez? Eta kriston eskaintza, ba, eskaintza horren barruan gaztelera da nagusi ere, bai, jendeak aisiaz, gazteleraz gozatzen du batez ere. Orduan, egiteko asko. Euskara, esfortzua ez lotuta egongo da, eta aisiaz eta zainot, gozamena lotuko da, gaztelerari lotuko jako, ez da, eta injustizi latza da, gainea guk sortutakoa, beraz, geurezku dago hori hola izan ez daitean, ez da? Bestetik ere bai, oraindik espazio publikoetan, ardera da nagusi, gaztelania da nagusi. Batzutan euskaraz egiteko modu militantea joan behar duzu lekutara eta... Badaude egun asko botella erdi utzik ere ikusten dudala, ez da? Eta, bueno, egun horietan ba ikusten duzu noski oraindik ere gaztelania dela hizkuntza nagusi potolo eta pisu handia duena, edozein ez bakarrik entzuten duzuna, ikusten duzuna, dendetan, rotuloetan, ez dakit, oraindik bueno, nagusitasun hori noski hor dago. Nire ustez, gabezi asko ditugu hizkuntza politikan. Hizkuntza politikan, ba, hizkuntza politikaren helburua baldin bada euskara normalizatzea eta bultzatzea. Klar, normalizatzeko eta euskara bultzatzeko hiztunak behar dira. Eta
iztunak eta bueno, euskaraz hitz egiten dutenek ba aukerak izatea, aukera guztiak izatea, ba normaltasunez hizkuntza erabiltzeko edozein esparrutan, Kontua da, oso herri txikia garela eta hizkuntza normalizatzeko ba normala dela iztun gehiago, lortu behar izatea. Eta gainera badabil jende asko interesatuta euskararekin. Kontua da, iztun batek euskara ikasteko dexente ordaindu behar duela, dexente, eta diru laguntzak oso txikia direna. Orduan nik beti konparazioa egiten dut Katalunia aldean eramaten den politikarekin, katalana ikasteko adibidez, ara joaten baldin bazaete, ikastaro asko dituzue, duainik agian garai hontan krisia dagoelako, baina oso merkeak direnak eta aukera ikaragarri ematen dutenak, hizkuntza ikasteko eta modu azkar batean ia praktikan jartzeko kalean. Euskara ikastea garestia dela. Igutzen zait. Eta, klaro, jende horrek ikasi nahi du, jende heldu asko ikasi nahi du bere seme alabak euskaraz ikasten dutelako, ikastolan edo ereduan, eta nahi dute beraiekin gauza gehiago konpartitu, eta igual txontxongilo edo antzerkira joan beraiekin, eta gauza gehiago ulertu, edo kantatzen dituzten abestiak ulertu, eta bar, eta jende hori badago, nire eskolan badago lako jende bat. Badira diru laguntzak, abek egiten dituenak, ematen dituenak, badira beka moduko batzuk, azterketak eta gaindituta, buelta egiten dizute horretan inbertitutako zati bat. Baina hala ere, matrikula garestiak die. Ez daun nahiko laguntzarek, diru laguntzarek, badibidez, etorkinei, eskola horiek, eskaintzeko, baina ez bakarrik ez dakit ikastorotxo batzuetan eta modu folkloriko moduan. Ez, benetan etorkinei laguntzeko eta irakasteko, zer den Euskal Herria, zer den Euskara, eta hizkuntza irakasteko azken finean. Hizkuntza bat ikastea, hizkuntza gutxitu bat ikastea, ez da, ez, inbertitu behar duzu denbora eta dirupia bat. Ez da, de balde. Neharreba joan zen Bartzelonara eta lehenengo egunetik batzukan katalana ikasteko aukera de balde. Hemen ez da hori. Hemen zure dirua eta denbora desente inbertitu behar duzu euskara ikasteko. Oda, ez da, ikasi zuk txinera, ez? Osa, niri, jakin, hemengo hizkuntza da, hemengo eta, baina zuri ez badizut eskolan eman, eta zure etxean ez badago euskaren aldeko jarrerarik, zu apartatu zaituzte mundu horretatik. Eta gero esatu izut ikasteko. Nik askotan ikusi gota hemen ez dakit ze politikak bultzatuta eta ze eskubeltzek bultzatuta edo, baina nolaiteko joera bat etorkinen gan, erdarazko eziketara, koa ez da. Eta azutan hori ez dakizu zer eraginda datorren politika jakin batek, baina, zorionez badago etorkin jendea, guren seme alabak eta euskaraz matrikulatzen dabenak eta erabakitzen dabenak, seme alaba integratua nahi dabenak eta ez burruka baten biziko dienak, erderaz bakarri jasotzea zea hoxe dakar, burruka etorkizunerako. Gasteizen erabiltzen da batzutana eredua getoak sortzeko. Etortzen denean familia bat kanpotik ona bizitzera, bulego batzuetan esaten diete hobe dutela ereduan sartzea. Nahikoa dute ona etorri, gainera kasu batzuetan gaztelania ere ez dakite, orduan, ez dakizu. Ez, hobe duzu joatea ereduko eskola batera. Eta hor duen segertatzen da, eskola horietan pilatzen dira etorkin horien seme alaba asko. Eta horrek ze sortzen du gerorako. Geto bat. Eta gainera ikasle asko, berez gainera, etorri dira askotan baliabide ekonomiko gutxirekin, kultur eta zera askotatik pixka bat aparte egongo dira, eta gainera euskara kendu diezu. Bale, oso ondo. Oso importantea da kanpotik datorrenak
sentitzea ba euskaraz bizi dan tokiatea datorrela sentitzea, ezta? Euskal Herria datorrela. Leku jakin batera datorrela eta leku jakin horretan jende askota asko euskaraz bizi dela.